Kaixo, beno, maiak galdetu dit zer diren autoinstrukzioak eta zer den atrilori umeak hitz egiteko. Bai, bozera maiak hitz egiteko atrila horbean ikusten da, horaiek bera igotzen da, eta besteen aurrean hitz egiten du. Agian bozera maia izan daiteke, ala ez dakit emozioak partekatzean bakoitzara ateratzea. Eta gero bestea, autoinstrukzioak hor goian daude. Ikusten baduzue justo, lehioaren, arbelaren gainean daude, eta hor esaten da, lehenengoa ondo ikusi, ondo entzun, bigarrena zer egin behar dut, hirugarrena nola egin behar dut, laugarrena ez dut ikusten, baina gero presnago egiteko, bai, ondo atera zait, baina azkena, bir pasatu behar dut. Orduan hau adibide bat da, baina gehiago daut. Baliagarria izatea espero dut bestela, ez aidazue ondo izan